Kevini kasu egin eta taberna batera sartu ginen Stornoway gendela. Bar jartzen zuen horietako batera. Ez dut gogoan tabernaren izena. Ez zuen inolako izenik kanpoan. Txartel txiki bat zegoen gorriz pintatutako atearen ondoan. Taberna hau ez da edateko soilik. Egunkariak irakurtzera datorrena ongi etorria da. Baina barruan ez egoen inor irakurtzen, edaten bai ordea. Jamesenek hiru liburu erosteko agindu zidan. Kevinena bat, The Stornoway Way. Stornoway saiatu eta ez genuen ezarra aurkitu. Honen ordez, Eskoziako klasiko bat erosi nuen. Tales of Travels of the School Inspector. John Wilsonek eskola irakasleak 19. mendean Eskoziako herri txikietako eskoletatik egindako bizitak kontatzen dituena.